Hortzek, oindi, izarra hundioik, bi izarra hundioik, eta gero oinatz. Baina, pixkana, baina uraia kanpoan geratu da, eta... Baina, bat hor beste belaunaldi bat. Motzegi, ez? Alekoa izan da, eta eraman hori ere. Hor inberdik, atzelarik. Eta ez du bat ere Zabaletan okerra batipat horre ondek. Sakatu ondoinik, sake erantzuten atzelari izateko gaizki bilidek, eta gero sake reston, sake hueltane, beak horra aukera izan dugu gairretan bezala, baina beri terrenoa ez dik eraman gai jauna, oso gutxi gozatu du. Hor pelote onda ez dik bate aprobetxatu, be golpea. Eta jaunaena berriz ondo nahi induna berriz, sakaturen nahiko ondo, hasieran oso ondo. Eta batipat saike erantzun, hortan egondeko oso ondo. Aukera eman dizki behak, pelote onda. Gero buruz-burukoa ez du jaunarenak bezala menperatzen oraindik, eta jakina, oraindik bi aste besterik ez da. Binakako finala jokatu zuela, eta entrenamentu zehatzak egiteko tarte handirik ere ez, eta hori dena ere bai, baina gaur aukera ez du aprobetxatu etxarrendarrak. Eta hortxe da, bigarren koska ere gainditurik, Jon Jaunaren Aleitzarra. Jon, zorionak. Eskerrik asko. Lehen mailako 8 honenen artean. Bai, izan oso pozik, bi partidu gazirik jot txapelketan, eta izan oso pozik nago, eta bain urrengo partidu joiten. Gaur saketik min asko egin duzu, eta okerrezpanago 10 guztira lortu dituzu. Bai, hor hasieran eduki da parte bat edo hor, binakotik edo sake desente dizkio segidan, eta hor igual txuka konfiantza galdu izango dut, eta sakekin desente minen dio, bai. Sakean, saketik eta saken ondo ibili zara, baina tira, errestoan harrigarri. Bai, izan bai, errestoan nire entrenamendutan eta nahiko ongi bilin ez, baina izan gaur nuen espero ez, Zabaletak oso sake fuerte dauke, oso piston veloziekin etortzen da, izan eskun oso ongi izaten bileiten denbora guztien, eta izan sake errestoakin oso pozik bai. 10 eta 8 hor izan da, oreka eta bar bien artean, baina gero bigarren zatian aixe joan zara 22raino. Bueno, aixe edo, ez dakit, nahikoa subritu da pixkate bai, hor tentsiokin da beti gehiago subritzen da, eta bueno, erdialde arte izango zona nahiko paren joan ga, eta gero hor berriz sakekin indiot ez, eta kada bat nahiko hundie, eta gero hor bentaja hartu diot, berak ez dakit, igual ez da bere egun hobenak izan dut, eta ni, errestoan da guztua ibili naiz, eta bestela ere, golpekin eta nahiko gustora, eta irabazita oso pozik. Horixe galdetu behar nizu, nola ikusi duzun, bera gaur kantxan? Ez dakit, igual aurreneko partidu eta bera arire, arraro xamarringo zitzaion, ez? Ez dakit, ikusten zen, igual, ez zola bere tokitik kanpo bezala edo, baina golpe, kriston golpea dauke, sakea, ikerrarizko peloziden sortzen zen, eta gero ere pelotazoak hor airez eta tuar nitunen asko eman dio, eta gero, igual bukatzen da, igual geixo kostatzen zaio, baina, hola, bera dominatzen da honen eusteko kontrario oso arriskutsu da. Bigarren mailako txapeldunari beti kosta izan zaio lehenengoan aritzea, txapelketa handian aritzea. Tira, zuk bi kanporaketa gainditu, eta esan da bezala final ordenetan zaude, ez dakit hasi zinenean espero zenuen horrelakorik? Aurreneko partidu irabazitaia, esan nuen ez, pozti neola, eta partidu irabazitaia ondi gehiago ez, partidu gehiago kostatu zait beste baino, egizan nuen espero kabeza de serie edo buruz onara iristea, hasieran pentsatu nuen aurreneko partidun, irabazi nuen, gabain hau etorri da, eta pixkanaka ez, aurreneko partidu irabazitaia pozik editu nintzen, eta honekin ja ondi gehiago. Herritarren arteko lehia final ordenetan, Oñatz Bengoetxea, Jon Jaunarena, izango da, aste honetan saltsarik eta girorik herrian. Lehen izan zen ez, Abel eta Oinatzek aitzitzen kontra, eta Oinatzen kontra jokatu dut eta partidu oso zaila izango da ez, mano-mano oso gorra da, asko jokatzen du, denetik egiten du ez, agirek kriston joku dauke, aurrene bai, eta esan ez mardot ez, oso kontrario zaila eta abertze pasatzen den.